Uda berri eta arraro hau pasa ondoren, Kristinanea Fundazioan prest gaude berriro normaltasunean murgiltzeko. Horretarako, hilaren 14tik aurrera, ohiko ordutegia berreskuratuko ditugu. Eta neurri batzuk nolabait ere hartuko ditugu egoera sanitarioa bermatzeko. Alde batetikan, aforoak edo edukirak mugatuak izango dira eta dana adierazita egongo da. Bestaldetikan, garbitasuna eta desinfekzioa ugariagoa izango da. Eta azkenik, eraikuntza barruan mugitzeko ibilbideak adierazita egongo dira. Batez ere, jendea beraien artean harreman harri ahalik eta gutxiago izateko. Osasun egoera behin bermatuta, alegin handia egin dugu, proposatzen dizkizuegun aktibitateak eta edukiak, berriagoak, erakargarriagoak izateko. Gehienak airepean egiten saiatuko egiten eta horretarako edukiak moldatu ditugu, egokitu ditugu. Beraz, informazio guztia ezagutu nahi baldin baduzu, kristinanea.eusen aurkituko duzu eta prest gaude zuei harrera egiteko.